Ama. Aitxa. Kartzela. Bakardadia. Beldurra. Amama. Aitxitza. Maitxasuna. Elkartasuna. Torkizun. Etorri eskazu! Azaletik antolatu dugu, urtarria 8-tik 12-ra, erakusketa gelan, polikiroldeiko erakusketa gelan, motxila etorkizunez bete erakusketa. Eta bertan kontatzen da, motxila duen umeek, oza, hau da, aita edo ama espetxean daukaten umeek, bizi da bezen egoera. Aste artean inaugurazioa egongo da eta solarruztar guzti hori gonbidatzia inaugurazioa, bertan musika zuzenian eta duntxea egongo da eta bueno, azalduko da erakusketa zelakoa dan. Etorri eskazu! Urtarrian amarrian datorren eguenian ipuin bat kontatuko dugu gaztetxean. Izena dauka Maritxipi eta Amatxo. Eta ipuin horrek kontatzen dau, kartzelan dauan ama baten eta bere alaba txikixan arteko historia. Atxaldeko 6-etan hasiko da ipuin kontaketa eta ipuin kontaketan ostian txokolatia partiduko dugu etortzen sarien danontzako.